Irailean, epidemion, Euskal Herriko gazteok hilabetez usatuko zen zurua prozesu eratzailari. Helburua, gazteantolakunde berria sortzea. Frutak izan genituen prozesuan erakusgarri. Harridura sartu zuten batzuek, humorez besteek, baina guztiok jakin izan dugu bai sagarrari, bai laranjari mamia ateratzen, zurua ateratzen. Hemenetan, lekuan leku, asanladatan bildu ginen gazteantolakundearen oinarri, izanen ziren irizpideak eztabaidatu eta adosteko. Munduaren azterketa orokorraz eta egora politikoaz aritu ginen. Gazte estrategia zehazta izan zen azken urratsa. Ordu eta egun asko eman dituko elkarrekin, prozesu aurrera eramatearen. Formakuntza saioak izatea zaratago gazteok batu gaitu. Eta batu gaitu gazte garen einean, sortzeko borondatea dugulako. Ez gaudelako konforme, errebelde, alai eta meslariak garelako. Ez gara amaizkeritan eroriko. Ordea, alternatiba realak planteatzea baita gure nahia. Ernai izan da zugua prozesuaren usta. Martxoaren bian ospatu zen Lizarran gazteantolakundearen jaiotze ekitaldia. Gogotsu geude. Somatu besterik ez egon Lizarrara urreratu ginenon arteko giroa. Barrez eta algaraz. Izena behingoz joiteko urduritasuna. Eguraldiak eskenitako eguzkiaren berautasun goxoa. Ekitaldia hasiera. Txalo zaparradak, ara ona. Falta zirena gogoan. Indar berriturik atera ginen gazteok frontoitik. Ekitaldian entzundakoak eta sentitutakoak gure ideietan berretsi baikintuzten. Biztia pizteko azken urratsa. Bertan adierazi legez. Feminismoa, sozialismoa eta independentzia aldarrikatzen ditugu eta soilik antolatu zalko dugu horren bidean jardun. Urduñan ospatu zen gazte danbada jaiotze jaialdia lau egun astezin jaia eta formakuntza uztartu. Zizurren ere martxan gaude, zaretako gogoz. Egun aurkezten zaigun egoera prekarioari alternatibak planteatu nahi dizkiogu. Kapitalismoa kontzaren mantendu zuen gizartea guntzate partxuarekin. Orain, krisi kontrola ezin batean sartu da, baina ez soilik ekonomikoa. Edo ez zein esparru hartzen du, eta guk ez dugu onartzen. Kapitalismo patriarkalaren eredua agortua dago, baina ez da bere kabuz desagertuko. Tinko behar gaitu lehen lerroan amaiera eman nahi badio. Bestalde, Euskal Herriko gazteok pairatzen dugun jazarpena salatu nahi dugu. Argi geratu zen Donostiako bulebarreko askegunean zer nolako tratua jasaten dugu, eta nola saiatzen diren herriaren elkartasuna eta borroka isilarazten, komunikatzaileak erasotzeraino. Herriak eraiki zuen herri harresia, gazteak eramanez izate, eta gazteok izan ginen ere jendeak batzera ditu genuen. Mezu albait leku gehienetan zabaltzen saiatu ginen. Orainen ere Ondarrun herri harresia eraikitzen ari dira Urtza Alkorta gaztea babesteko. Beste gazte asko ere epaituak izanen dira eta hortaz adile deialdietara. Ernai gaude, ernai gara. Aurrera begira goaz, geroa eraikiz. Edonor izan daiteke bidean lagun. Garai berria hasi besterik ez da egin eta gazteriari hotse egin nahi diogu hemendikan aurrera antolatuko diren ekintzetan parte har dezan. Hor ikusiko dugu elkar. Gora ernai. Hola.